Zein? Nor, Munein. Muniain? Muniain gustatzen zaizu? Bueno, nire idolo izan zen De Marcos. Zergatik? Dizarako formalata ona. Gustatzen zaizu jolgalari formalak. Bai. Ganberroak ez? Ez, golfoak ez. Golfoak ez. Eta egon diez golfoak ego. Bai, Eta dauz ondino karrez. Zeintzu zen nola golfo? Ez batzu esaten. Batzu gola- Urteetan dago hortazten ikusi. Ez, batzu badia, del horno. Del horno bai. Ieste. Eta ieste. Mutila laia zian aiek. Bai, hane golfo itxelak. Eta izango diz ondino karrez. El que Ondo, tuvo ondo. y le tuvo. Bai, zein gustoko dazu, ze jokalari? Niri oin da Unai. Simon? Simon. Ah, Unai, vale, Simon. Unai Simon. Eta zera jauregita. Horrek diezonak. Además horrek ez diz eskapeko inoz atletik. Ez aiezu mesua, datorren partidurako. Idebaziteko, ze berdu ez puntuk. Bai. Lore, gauza bat, hitz egin din nik gaur Ibaiganekin eta Lezamatik bideo bat bidali dute zuretzat espreski. Bai. Ikusi nahi duzu, Lore? Bai. Ba, hemen dago zuretzat mezua. Lore, Mikel Jauregui zarnai, esan hostie donbeka guztietan etorten zala samamesera, gehu ikusten da animeten, da segi daulan, bale? Zarka handi bet. Agur. Agur.